Oinabizi proiektua aurkeztu dugu gaur. Pertsona guztien duintasuna eta ongizatea helburu duen ekimena. Horren baitan besteak beste, pobreziaren kontrako hitzarmen zabala edo tabeatoki soziala martxan jartzea proposatzen dugu. Guk nahi duguna, guk proposatzen duguna da inor atzean ez utziko ez duen hiri bat, ez, Iruña bat. Horren alde egiten dugu apostua, elkartasun hiri baten bate. Euskal Herria Bilduk zorionez ez du inolako konpromezulik, ez du inolako zorrik elite ekonomikoarekin eta botere taldeekin. Gure konpromiso bakarra da jendea. Eta gure helburu nagusia zentzu horretan da aukeren berdintasuna bermatzea hirian. Helburu hori lortzeko hain zuzen ere gaur proposatu nahi dugu, helarazi nahi dugu, pobreziaren aurkako eta etxebizitza duinaren zein enpleguaren aldeko hitzarmena. Plana eragile sozialekin eta sindikatuekin burutuko genuke, eta bertan konbokatuko genituzke, mobilizatuko genituzke bitarteko publikoak, adibidez, zerbitzu sozialak edota udal etxebizitzen parkea, eta horrekin batera baita ere konbokatuko genituzke bitarteko sozialak. Hala nola, Caritas, Intermon, Oxfam, Paris 365 jantokia, Pobrezia 0, Sarea, Banka Etikoa, Langabetuen Asamblada, Migranteen Elkarteak, Tokian Tokiko Ekoizleen Sarea, Merkatari Elkarteak, eta bar. Eta adierazi nahi dugu, adiera, udal gobernura iristen garenean, hau izango dela hartuko dugun lehenengo ekimena.